Maiatza erdialdetik edo orain arte oso euri gutxi egin du gurean eta gainera temperatura oso altuak izan da. Hori datuekin ikus dezakegu eta beraz gure landaredia oso lehor dago, oso temperatura altuak izan ditugu eta horrexegatik datozen egunetan izango dugun egoerari begiratuta, baso suteak izateko arriskua adierazten digun indize horrek ematen digu oso indize altua izango dela eta horrexegatik alertalaren ezarri behar izan da. Ikusten duguna da, alde batetik, Euskal Autonomia Erkidegorako datozen egunetan indize hori altua izango dela, alde batetik da temperaturak oraindik ere altu jarraituko dutelako, gutxi gora bera 30 graduko temperatura maksimoak izango ditugu, batez ere ipar-isuri aldean. Horri erantzi behar zaio, landaredia oso lehor dagoela, oso euri gutxi egin du, bereziki urria oso lehorra izaten ari da, baina baita uda ere. Eta gero haizea, haizea hego-ekialdekoa izango da, horrexegatik espero duguna da, lekurik kaltetuenak izango direla ipar-isuri aldekoak, baina batez ere Gipuzkoa ekialdekoak, eta beraz indizea altua izango da datozen egunetan. Begiratzen baldin badugu adibidez, pasadan igandean, Enkarterrietan gertatu zana, hor ikusten dugu nola bereziki altua izan zen indize hori igandean. Zergaitik orduan hego-mendebaldeko haizea izan zelako nagusi, oso indartsu ibili zelako, baina oraingoan datozen egunetan, datozen lau egunetan izango duguna da hego-ekialdekoa. Eta horrexegatik adibidez Donostialdean igandean arriskua ez zen hain altua, baina noiz izango da altuagoa datozen egunetan. Beraz, bereziki Gipuzkoa ekialdean, baina orokorrean ipar-isuri alde osoan, Bizkaian, Gipuzkoan eta Arabako ipar partean, indize hori baso-sutea indizea oso altua izango da, horrexegatik ezarri behar izan dira alertalaren eta ezarri behar izan diren neurriak. Egia da, aurtengo urria oso lehorra izaten ari dela eta momentuz landaredia ikusten dugulako oso lehor eta oso temperatura altuak eta haize indartsua, hortze ditugu indizeak. Astebururako, horren arabera bentsat, astebururako espero da, itzeri ondiena ez dakitu kilometro orduko fadarik handinak diren bakarrik edo ez fenomeno gehiago hartzen dira? Ez, aipatu bezala, haizea, gainera nahiko jarraian ibiliko dalako indartsu eta baita gau ez ere, ez da nolabait geldituko. Haize lehorra da hego-ekialdekoa, temperatura altuak izango dira eta gero landaredia oso lehor dago. Ez du ematen igandean izan genituen haize bolada horiek errepikatuko direnik behintzat intentsitateari dagokionean. Baina oraindik ere indartsuak izango dira, ematen du igandetik aurrera baretu daitekela haizea eta ematen du behintzat datorren asterako egoerak behintzat hobera egingo duela, baina ordura arte behintzat jarraitu beharko dugu.